Lizeoa kontzeptua esan da, lehenengo gauza etortzen zaitena burura da, pelotan jolasten genunean nola barrenea jolasteari barru esaten zitzaion eta denak ezker paretara joten ginen. Haurtzaroa eta lagunak. Ikastola handi bat. Jolasteko dagoen espazioa. Taldea, komunidadea, sendia. Irrifarra, lagunak eta algara. Nire bigarren familia. Ikastola, jendea, eta hori. Lizeotik gehien gustatzen zaidana da kirola, aniztasuna eta jende asko dagoela. Es una formación muy multidisciplinar y también me gusta mucho el aspecto deportivo. Familia giroa. Daukaten oroitzapena. Aukera pila eman dizkitela, egiteko bai euskal dantza edo antzerkia edo atletismoa, hokeia edo zer gauza aukera pila eman dizkitela. Ikastolaren eguna, zedena festa da, intxableak. Lizeokidetasuna, pertenentzia sensazio hori eta belaunaldirako desberdintasun gutxi hori. Laranja. Urte askotan jolastu futbol taldean eta beti laranjaz jantzita. Berdearekin. Laranjarekin. Naranja. Orange Power. Hau, laranja. Kontxara atera eta laranja kolorea bilatzen hasten nintzen momentu horrekin, laranja kolore bat. Horia eta laranja. Eso es inevitable, naranja. Azkenean, irakasle asko daude hemen lanean, esperientzia handiko irakasleak, eta badakite oso ondo ikasle bakoitzan ze interesak dituen, zertan dena bila, ze gauza hobetu behar diren, eta gauzaiek ondo esplotatuz, pixka bat, lortu duten ere kasuan bintzat, ikusten nondik anjuna deten. Nahetena izan da etxe bat eta janaria ondo bizitzea. Pelukera eta polizia. Pertsona bereziak ezagutituela eta horrek ere lagundu ditela nire burua ezagutzen eta nolakoa nahi zen jakiten. Eta nik uste hori dela, ez dakit, lizeok pixkat eman diten ikuspegia. Surfista. Bintzat hemen ikastolan jarraituko banu, familia honekin profesional hobeago bat izaten. Etorkizunari begira, ikastola honek egin behar duela euskaratik eta taldetik aportazio bat herri honentzat. Eta aportazio horrek izan behar du solidarioa, euskalduna, eta aldala alik eta abanguardistarena. Bai gurasoak eta bai jasotako hezkuntza garrantzizkoak izan dira, eta nire izatearekin izugarrizko ekipoa egin dute mundua nire burua irudikatu baino munduari gogor koskeiteko.